Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berria albistegira. Gaur maiatzaren 23 da astelena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Bat urteko espeleologo bat zauritu da Handia mendilerroan leize baten barruan erorita. Nafarroko gobernuak 22 milioi euro baino gehiago itzuli dizkie zerbitzugunei erregaiaren prezioa jaisteagatik. Nafarroak bizi berri plan abiatu du etxe bizitzen zein eraikinen birgaitzerako laguntza berriekin 2023 arte 70 milioi bideratuz. Pascual Rekalde hizkuntzalari nafarrak Euskaltzaindian euskaltzai oso gisa sartzeko hitzaldia irakurri du larunbat honetan eta bere jaioterrian Amaiurren egin du koronavirusaren pandemiaren ondorioz urtebete atzeratutako ekitaldian. Iruñak 5 milioitik gora inbertituko ditu San Ferminen inguruan eskaintza turistiko jasangarria sortzeko. Nekazaritza eta abeltzaintzak 5 milioiko aparteko laguntzak eman ditu, abenduko uholdek eragindako tokiko erakunden nekazaritzako azpiegiturak konpontzeko. Nafarroa berriz altxak 1521 Iruñeko altxamendua gogoratu du Amaiurraldiari so eginez. Euskara bideak hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europako sarearen batzarrean parte hartu du. Pedro Salaberri margolaria 2022ko Bianako Printzia Kultur saria jasoko du. Juan Belzunegi pintore nafarra kolorean eta zerzeladarekin sortzen dituen forma iradokitzaileen tan oinarritutako erakusketa proposatzen du. Ziudadelako labean egonen da ikusgai ekainaren 26 bitarte mater, ama materia eta sormen hermetismoa konzeptoi buruzko instalazioa. Bat urteko espeleologo bat zauritu da Handia mendilerroan leize baten barruan erorita. 71 urteko espeleologo bat zauritu da pronostiko erreserbatuarekin Torranoko Majaden leizean Handia mendilerroan. Istripua izan da. Biktimaren laguntzaileak atzo eguerdiko 3:20 gutxitan deitu zuten SOS Nafarroaren 112 telefonora esanez, pertsona bat leizearen barruan 4 metro terdiko altueratik erori dela eta ondoren lurrean bera joan dela maldan eta laguntza behar dutela ateratzeko konortea galdu zuen. SOS Nafarroa larrialdiak kudeatzeko zentroak Nafarroko suhiltzaileak zerbitzuko erreskate teknikoko taldea bidali du helikopteroz baita Alsasuko suhiltzaileak eta foruzainak ere. Lizarraga gainetik Lizarrarantz 2 kilometrora dagoen lekura iritsi direnean bertaratutakoek egiaztatu dute erorikoa leizearen sarreratik 21 metrora gertatu dela eta espeleologoa lankidek zaintzen zutela. Polikontusionatuta, konortea galduta eta egonkor. Suhiltzailek poleak eta sokak dituen instalazio bat prestatu dute zauritua jarri duten ohatila altxatzeko. Operazioa zaila izan da maldengandik, pasabideen estutasunagatik eta ikuspen eskaxagatik. Eta 6 eta 10 minututan aldera espeleologoa kanpora ateratzea lortu dute. Suhiltzailek ohatilan eraman dute helikoptero medikalizatuaren zain zegoen tokira eta biktima Nafarroko Unibertsitate Ospitalera eraman dute. Nafarroko gobernuak 22 milioi euro baino gehiago itzuli dizkie zerbitzugunei erregaiaren prezioa jaisteagatik. Eskatutako aurrerakinen ordainketari eta apiriaren batean indarrean sartu zen 20 zentimoko hobiaren itzulketei dagozkie zenbatekoa. Nafarroko gobernuak pasaden apiriletik 22 milioi 500.000 euro ordaindu dizkie horretarako eskubidea duten Nafarroko gasolina zerbitzugunei. Apirilaren batean indarrean sartu zen erregaien prezioaren 0,20 euroko beherapenari dagozkien aurrerakin eta geroko itzultzengatik. Apirilaren hasieran hasi zen foru gobernu aurrerakinen ordainketak egiten erran bezala guztira 10 milioi euro baino gehiago ordaindu ziren kontzeptu horretan. Konturako aurrerakina hobariaren gehieneko zenbatekoarekin. Establezimendu laguntzaile bakoitzak 2021ko ekitaldian saldutako produktuen hileko batez besteko volumenaren 80% zen. Eta azken kontsumitzailei zuzeneko salmentak egiten dizkieten enpresen erroldari jakinarazi zitzaion.
Apirilaren 15 arte eskazitezken aurrerakin horiek ordaindu ondoren, Nafarroko gobernuak oraindik ere gertatzen ari den beherapenari dagozkion itzulketak ordaintzeko agindua eman du. Ildo horretan, aste honetan 3 ebazpen sinatu dira Nafarroko 162 gasolina zerbitzuguneri dagozkien 12,3 milioi euro ordaintzeko. Horrela, apirileko itzulketaia guztiak kudeatuko lirateke. Nafarroak bizi berri plana abiatu du etxebizitzen zein eraikinen birgaitzerako laguntza berriekin 2023 arte 70 milioi bideratuz. Aierdi lehendakari ordeak etxebizitza, eraikin, auzo eta landa inguruneko programak biltzen dituen deialdiak aurkeztu ditu, zeinak Next Generation funtsekin osatuko diren eta exekutiboak ezarritako betiko laguntzekin bateragarriak diren. Nafarroko gobernuak bizi berri Nafarroa birgaitzeko plana aurkeztu du. Nafarroko etxe bizitzen eta eraikinen birgaitze eta hobekuntza energetikoa bultzatzeko. 6 diru laguntza lerro nagusi aktibatu ditu. Hoietako 4 berreskurapen eta erresilientzia mekanismoen Next Generation Funts Europarretatik datozen aparteko baliabidez baliatuz. Foru komunitaterako 70 milioi euro daude guztira eta 2021-tik 2023 arte sustatu diren proiektuen artean banatuko dira. Bizi berri planak etxe bizitzak eta eraikinak birgaitzeko laguntzen sistema iraunkorra hartzen du bere baitan energia berrikuntzak, bizigarritasunekoak eta irisgarritasunekoak. Nafarroko gobernuak mantentzen duena eta orain eraikinen inguratzaile termikoetara, landa eremuko birgaitzetara, 5.000 biztanle baino gutxiagoko udalerrietan lehendik dauden etxe bizitza eta eraikinetako energia eraginkortasunera eta auzoak berroneratzeko jarduketetara bideratutako ezoiko 4 deialdi gehitzen dizkio urrenez urren. Gainera planak beste 2 programa espezifiko batzen ditu eraikin liburua egiteko eta egoitza parketik amiantoa kentzeko tratamentuetarako. Pascual Rekalde hizkuntzalari nafarrak Euskaltzaindian Euskaltzain oso gisa sartzeko hitzaldia irakurri du larunbat honetan eta bere jaioterrian Amaiurren egin du koronavirusaren pandemiaren ondorioz urtebete atzeratutako ekitaldian. Euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta Euskaltzain izateari dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko ditudala neure hitza ematen dut. Pascual Rekalde hizkuntzalari nafarrak Euskaltzaindian Euskaltzain oso gisa sartzeko hitzaldia irakurri du larunbat honetan eta bere jaioterrian Amaiurren egin du. Koronavirusaren pandemiaren ondorioz urtebete atzeratutako ekitaldia izan da. Naiz eta 2020ko uztailaren 17an izendatu zuten osoko kide. Koronavirusak ekitaldi akademikoaren antolaketa atzeratu zuen 2021an egin behar zenean. Baztango biztanleok jada ez dugu iparraldera begiratzen, gure euskara ez da lapurtar baztandarra, nafar baztandarra baizik adierazi du. Hau da, baztango euskera gero eta gehiago hurbiltzen da Nafarroko euskerara eta gazten gero eta euskara estandarragoa hitz egiten dute, adierazi du. Pascual Rekaldek Amaiurreko hizkuntzalariak herriko termino eta toponimoak ere errepasatu ditu zailtasun. Amaiurrek bizirik eta euskaldun jarraitzen du bere nortasuna zarro. Mirian Urkia Euskaltzain osoak erantzun dio Rekalderen hitzaldiari eta haren bizitza eta ibilbide profesionala errepasatu eta euskaltzaindiari egindako ekarpena nabarmendu ditu. Nafarroa Garaiko Euskalkiak Akademiaren hiztegian duen lekua ere azpimarratu du. Ekitaldiaren amaieran Euskaltzainak kargoaren zin egin du, bere konpromiso beteko dituela aginduta. Jarraian Euskaltzain oso izendatu dute, domina eta diploma jaso ditu Andres Urrutia Euskaltzainburuaren eskutik. Amaitzeko akademikoek Gaztelu elkartean bazkaldu dute eta ondoren herriko arkeologia museoa bisitatu ahal izan dute. Iruñeak 5 milioitik gora inbertituko ditu San Ferminen inguruan eskaintza turistiko jasangarria sortzeko. Garapen ekonomikoak eta udal hitzarmen bat sinatu dute plan hori gauzatzeko eta Nafarroako hiriburuko ekoturismoan, zein negozio turismoan ere eragina izanen du. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentoak eta Iruñeko udalak 5,5 milioi euroko hitzarmena sinatu dute. Nafarroko hiriburuak San Ferminen ekoturismoaren eta negozio turismoaren inguruan den turismo eskaintza 2025 arte
berritzeko. Proiektu honen finantziazioa Next Generation Fundsetatik dator eta ingurumenaren, gizartearen, ekonomiaren eta lurraldearen iraunkortasunean oinarritutako hiri eredu turistikoa garatzea du helburu, turismoak dakartzan onurak gizarte osora zabaltzeko. Zehazki turismo enpresen eta beraz enpleguaren jarduera eta fakturazio handitzea laguntza espero da. Ezagutzen diren azken datuen arabera 2018koak turismo jarduerak barne produktu gordinaren 5,4 eta eskualdeko enpleguaren 7,7 ematen du. Era berean, ekipamentu eta zerbitzu publikoak hobetzea espero da, eraginkortasun energetikoan eta ekonomi zirkularrean esku hartuz. Bai eta mugikortasun turistiko ez motorizatua eta unibertsala ere, enplegu berria sortzen duten azpiegitura eta zerbitzuekin. Iraunkortasun turistikoko plan hori Iruña San Fermin 375, Nafarroko Erriberarako aurreikusitakoari gehitzen zaio 5,5 milioirekin eta foru komunitateko landa ingurunean sustatu nahi da 10,9 milioiko finantzaketarekin. Nekazaritza eta abeltzaintzak 5 milioiko aparteko laguntzak eman ditu abenduko uholdeek eragindako tokiko erakundeen nekazaritza azpiegitura konpontzeko, baita nekazaritza ekoizpenetan izandako galerengatiko eta lortu gabeko irabaziengatiko laguntzak ere. Bi ebazpenak laster argitaratuko dira Naon eta hurrengo laguntza sorta ustiategi partikularrentzat zein ureztatzaileen komunitatearentzat ebatziko da, Europar Batasunak azken izapideak onartu bezain laster. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko departamentuak nekazaritza eta abeltzaintzako zuzendaritza nagusiaren bitartez abenduko uholdek eragindako kalteak konpontzeko ezohiko laguntzen deialdiko ezbapen bana eman du. Zehazki 5 milioi euro baino gehiago onartu dira eta toki erakunden nekazaritza azpiegitura konpontzeko erabiliko dira. Bai eta nekazaritza ekoizpenetan izandako galerengatiko eta laborantza ezintasunagatiko lortu gabeko irabaziengatiko laguntzak ere. Bi ebazpenak laster argitaratuko dira Nafarroko aldizkari ofizialean eta hurrengo laguntza paketea ustiategi partikularrentzat eta ureztatzaileen komunitateentzat ebatziko da. Europar Batasunak izapideak onartu bezain laster. Nafarra Berriz Altxak 1521 Iruñeko altxamendua gogoratu du amaiurraldiari so eginez. 1521ko maiatzaren 16an Iruñeko herritarrak hiria okupatzen zuen Gaztelako armadaren aurka matxinatu ziren eta burujabetzaren aldeko matxino hauek gogoratu nahi izan ditu ekitaldi batekin. Datorren ekainaren 5an Amaiurren eta Elizondon ospatuko den amaiurraldian parte hartzeko deia luzatu dute. Euskara Bideak hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europako sarearen batzarrean parte hartu du. Bruselan egindako bilera honetan urteko programa adostu da eta Balearretako gobernuaren ordezkari Mikel Angel Sureda izendatu da sarearen zuzendari. Mikel Arregi Euskara Bidea Euskararen Nafarroko Institutuko zuzendari kudeatzaileak eta Paula Casares Euskara planifikatu eta sustatzeko zerbitzuko zuzendariak parte hartu dute aste honetan Bruselan hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europako sarearen urteko batzarrean. Topaketan Europako hizkuntza ereduak hezkuntzan mintegi ere izan da. Jardunaldian Galesko gobernuak Bruselan duen egoitzan hezkuntza eleaniztasunean adituak diren personek parte hartu dute, bai eta Europako erakunde publiko eta sozialetako ordezkariak ere. Hala nola Beta Web Galesko gobernuarena, Edelnitz-Orrain Irlandako gobernuarena Miren Dobaran, Eusko Jaurlaritzarena Fuluk Jakez Bretainiako Institutu Publikoarena eta Besna Krimterna Grotiarioaren Europako gutun kidea. Pedro Salaberri margolariak 2022ko Bianako Printzea kultura saria jasoko du. Sofia Esparza sopranoak talentu artistikoaren sustapena saria irabazi du.
de Viana, compuesto por el Consejo Navarro de la Cultura y las Artes. Nafarroko Kultura eta Arten Kontseiluak Pedro Salaberri margolaria proposatu du 2022ko Vianako Printzia Kultur Sarirako. Rebeka Esnaola Kultura eta Kirol Kontseilariak jakinarazi duenez. Era berean, Sofia Esparza sopranoak talentu artistikoaren sustapena saria irabazi du 3. edizionetan. Bi sarietarako proposatutako personen izena prentsaurreko batean jakinarazi da eta Ignacia Pestegia Vianako Printzia Erakundea Kultur zuzendari nagusia izan da kontseilariarekin batera. Rebeka Esnaola kontseilariak adierazi duenez, Salaberri estilo ezagun eta zehatzago duen egileen nafarretako bada. Bere pinturak pasaietakoak batez ere, milaka personak miretsi dituzte bere erakusketa ugarietan eta publiko zabal eta askotarikoak iristea eta baloratzea lortu du. Gaineratu duenez, Nafarroan artistekiko duen hurbiltasunagatik eta talentu berriei emandako laguntza eta bultzadagatik ere nabarmendu da. Jarauta kalean jaioa, marrazketa eta pintura ikasketak hasi zituen Iruñeko Arte eta Lanbide Eskolan, sustatzaileen arabera. Pedro Salaberrik ikuspegi desberdin eta berritzaile eman dio Nafarroko arteari eta kulturari paisaia osatzen duten funtsezko elementuen sintesi batean oinarritutako begirada estetika kendu lasai eta eraginkor batekin. Aurtengo ediziora beste 3 hautagaitza aurkeztu dira Barrikada taldeko abeslaria eta sortzailea den Enrique Villarreal Eldrogaz, Jose Luis Lizarraga musikari eta konpositoria eta Josu Manuel Delgado ekonomilaria. Juan Beltzunegi pintore nafarrak kolorean eta zertzeladarekin sortzen dituen forma iradokitzaileetan oinarritutako erakusketa proposatzen du. Erakusketan Ziudadelako bolborategian bisitatu daiteke ekainaren 26 arte. Kolorea adierazpen formalen tresna gisa eta abstrakzio izateko asmoz sortu baina aurpegi, gorputz, lore edo paisai bilakatzen diren zertzeladen iradokizuna dira Juan Beltzunegi pintoren nafarrak Ziudadelako bolborategian ikusgai duen lanaren ezaugarriak. Mihise eta paper gaineko olioetako 40 obrek osatzen dute erakusketa eta ekainaren 26 arte egonen da ikusgai. Beltzunegi pintore klasikoa eta 20. mendeko pintore askoren mireslea da eta bere referentziak besteak beste honako hauek dira: Konin, Saura eta Zumeta edo 50ko eta 60ko hamarkadetako Espainiako informalismoa eta 80ko hamarkadako neoespresionismoa. Eragin hoiei gehitzen die Beltzunegik bere amorru berexia entregatzeko grina kolore tresna gisa erabilita eta bertatik agertzen dira forma aurrikusi ezinak. Magmatikoak eta apur bat eldarrinotsuak, beti ere nahasmena eta harridura bilatuz nolabaiteko suminaldia adierazteko. Juan Beltzunegi Zarrakastelun jaio zen 1955 eta goi mailako ikasketak egin zituen Bilboko Arte Ederren Fakultatean. Hainbat erakusketaren protagonista izan da bere ibilbide artistikoan zehar eta ez da bere lanak Iruñeko Ziudadelan erakusten dituen lehenbiziko aldia. Ziudadelako labean egongo da ikusgai ekainaren 26 bitarte mater, ama, materia eta sormen hermetismoa kontzeptoi buruzko instalazioa. Juan Aizpitarteren lana da eta hainbat disiplinaren bidez prozesu artistikoari buruz hausnartzen duen egile polifastetikoarena. Ziudadelako labean egonen da ikusgai maiatzaren 20ko ostiralekin ekainaren 26 bitarte Juan Aizpitarte artistaren mater instalazioa. Aizpitarte disiplina ezberdinen inguruan hausnartzen duen egile polifazetikoa da, eskulturaren, instalazioaren, grafitiaren, hiri esku hartzearen, performance ekintzen eta edizio proiektuen aukerez jabetuz. Idazketatik kanal bakarreko bideora edo bideo instalaziora. Jorge Urdanoz Iruñeko Udaleko kultur eta berdintasun alorreko zuzendaria eta artistak berak azken honen instalazioa aurkeztu dute Ziudadelako gune berezi batean labean. Izan ere bertan, Aizpitartek gune ezin hobea topatu du lurraren gaineko eskulturaren eta arkitektura bereziaren arteko harremanei buruz aritzeko. Mater erakusketak zuzeneko erreferentzia egiten dio espazio hermetikoari Hermes. Zeinetatik barnerantzko prozesu berriak sortzen baitira, muga iragazkorrei eta artearen jatorriari bere aintzinako bertsioan, baina baita materiari eta amari ere. Kulturaren jaiotza ahalbidetu zuten oinarrizko kontzeptuan, beroa eta aterpea.
Hito eta lurraldea eta argia espiritualtasuna mugakide den proposamena da. Instalazio eskulturiko honek aktibazioaren ondarrak iraganeko ekintza baten aztarna gisa erakusten dira, non publikoak kulturaren iruditeria esoterikoa berreraikitzen baititu. Erakusketa asteartetik larunbatara bisitatu daiteke, 11:30 ordu bat aterditara eta arraslez 6:00 8:30 igandetan aretoa goizez dago zabalik. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.